Tantak, Uraren Euskal Agentziaren podcast ofiziala. Ura da, gu gara. Ura da ezagutzen diren bizimodu guztiak mantentzeko elementu natural garrantzitsuena. Baliabide naturala da, baina baita naturaren doaina, aktibo ekosoziala eta interes komuneko ondasuna ere. Jean de la Bruyère idazle eta moralista frantsesak zioenez, ez dago ezer gizakiek gehiago gorde nahi eta euren bizitza baino gutxiago zaintzen dutenik. Eta haren baieztapenak lege izaera hartzen du urari aplikatzen badiogu. Izan ere, planetaren arima urdina eta bizitzaren garapenerako funtsezko iturri izan arren, gizakiak gehien presionatzen duen baliabide naturaletako bat ere bada. Podcast honekin, Uraren Euskal Agentzian, argia jarri nahi dugu urarekin lotutako ingurumen arloko uste faltsu baten gainean, uholdeen amaierarekin lotzen baitu ibai ibilguen dragatu eta garbitzea. Baieztapen horrek ez du funtsik hidrologiaren ikuspegitik, baina gure iruditeria kolektiboaren parte izan da azken hamarkadetan alere. Gaur, uraren inguruko topikoetan, uraren kudeaketari buruzko ohiko eztabaidetako bati buruz hitz egingo dugu. Ibaien garbiketa mekanikoaz, uholdeen konponbide gisa. Uraren Euskal Agentziaren Tantak podcastak aurkeztuta, Flubiotopikoak. Flubio zer? Flubiotopikoak, uraren inguruko topikoak. Urari buruzko uste okerrak, alde batera utzi beharrekoak. Ibaiak gainezka egiten duenean, berehala entzuten dugu landaretza gehiegi duelako dela. Eta beraz, ibaiaren garbitasun faltarekin lotzen ditugu uholdeek eragindako kalteak. Eta ez, adibidez, ur goraldien errepikapen naturalarekiko erabilera kalte beren esposizioarekin, ibaien uholde lautadetan jarrita. Uraren esparro zuzentaraua indarrean sartu zenean, 2000 urtean, Europar Batasuneko herrialdeok funtsezko kudeaketa eredu bat ezarri genuen urmasen egoera ona berreskuratzeko eta mantentzeko. Izan ere, ibaiak ez dira ura isurtzen duten kanal aseptikoak, ekosistema biziak baizik. Horregatik, bai ibaiak garbitzearen eta ibilgua landaretzarik gabe uztearen alde egiten denean, bai igaduratik eta uholdeetatik babesteko harrilubetak eta kanalizazioak eraikitzen ditugunean, jakin behar dugu inpaktu ekologikoa dagoela eta kaltegarriak izan daitezkeela uholdeetatik babesteko. Uraren esparru zuzentarauari esker, ibaien garbiketaren ordez, askoz ere praktika eraginkorragoa eta errespetuzkoagoa ari da ezartzen. Leheneratzea, kontserbatzea eta mantentzea. Ibaien garbiketa faltaren kontzeptua uraren inguruko topiko okerra da, hainbat arrazoirengatik. Lehenik eta behin, ibaiak bakarrik garbitzen direlako, ur goraldiekin soberan dagoen landaredia kendu eta ibaiak behar duena landatzeko gaitasuna baitute. Ibaiek beren morfologia diseinatzen dute, ura, jakinak, mantenugaiak eta landare elementuak garraiatuz. Funtzio horiekin, ekosistemen multzo konplexu bat osatzen dute, inguruan bizi diren espeziak hornitzen dituztenak. Ibaien ur goraldiek sedimentuak banatu eta sailkatzen dituzte, eta landaridia ordenatzen dute dinamika naturalari eutsiz. Bestela esanda, ur goraldiek bizirik eta osasuntsu mantentzen dituzte ibaiak. Izan ere, gizakiek erregulatutako ibaietan arazo gehiago sortzen dira, ibaia bere kabuz garbitzea eragozten dugulako, eta espezie inbaditzaile eta kaltegarriak finkatzen laguntzen dugulako, bai florari, bai faunari dagokionez. Bigarrenik, akatsa da ibaien garbiketa mekanikoa. Kalte geomorfologiko eta ekologiko larriak eragiten baitizkie ibaiei. Ibaia dragatzean, landaretza gehiegi ezabatzen da, eta ez oso modu selektiboan, gainera. Eta izaki bizidunen habitata suntsitzen da.
Horrek ingurumen inpaktu handia eragiten du ibai ekosistema osoan, eta ondorio itzuli ezinak eragiten ditu askotan. Jakin behar duguna da, ibai ertzeko berezko espezieek, ibai ertzetan egon behar dutela, higadura saihesteko eta ekosistemak eta funtzio ekologikoak mantentzeko, ura garbitzeko edo ur goraldien inpaktua murrizteko, funtzio batzuk bakarrik aipatzearren. Ibaiek gora egiten dutenean, ibilgu arruntetik edo ibilgu txikitik haratago edatzen dira, ohitzen gaituen horretatik haratago. Beraz, gainezka egiteaz gain, Uholde Lautadaren zati baten aldi baterako okupazioaz hitz egin beharko genuke. Uholde Lautada arruntaz, hau da, urtean behin edo urte gutxitan behin gertatzen diren uholdeen kasuan, eta ezoiko Uholde Lautadaz, alegia, oso maiz gertatzen ez diren eta ibilgu handiak izan ditzakeen emaria gainditzen dituzten uholdeez ari gara. Horiek horrela, ibaien urgoraldiak eta uholdeak ezin dira saihestu, eta ez dira saihestu behar. Ezinbestekoak dira, ibaien funtzionamendu onerako eta egoera ekologiko onerako, eta onura ugari eta baliotsuak ekartzen dituzte. Ondorioz, urgoraldien konponbidea ez da ibaiak garbitzea edo bideratzea. Kontua da, Uholde Lautadetan erabilera kalteberarik ez jartzea. Badakigulako uholdeak errepikakorrak eta naturalak direla. Hala ere, erabilera kalteberak dagoeneko arriskuan daudenean, pertsonon segurtasuna bermatzeko lanak egin beharko dira ibaiari ahalik eta kalte txikiena sortzeko modu arduratsuenean. Aldela, ur goraldiei edapenerako espazio seguruak emanez. Uran, uste dugu ibaiak kontserbatzeko herritarrak sentsibilizatu behar direla, eta ingurumen arloko hezkuntza eman behar zaiela. Lan horrek, zu bezalako herritarren konplizitatea eskatzen du, ibaien dinamika ulertzeko moduan aldaketa sustatzeko. Hidrotopiko ezkain, beste gai interesgarri batzuk ere jorratzen ditugu Uraren Euskal Agentziaren Tantak podcastean, kulturaren eta uraren arteko harremana, euskal hidronimia, Euskadiko ur bideskak, bertako pertsonaiak, ur ondarea eta bar. Gure uragentzia.euskadi.eus webguneko podcast atalean entzun ditzakezu.